mendian gora haritza, hauntzak aitzean dabiltza, itxasoaren harimak dakar ur gainera bitxa. Kantatuko dut bizitza, usteltzen espazaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Arratsalde honen entzuleok, gu eskatoz jainkuen pare, baina bai bizitzie kontaguran. Laixiarre irrati libriek zabaldu duzkun leio honetatik sartu, eta zuen etxietaraino heldu guran. Luze Laburrien da programa honen izena, eta gu Luze Laburrien arituko gara bertsolaritzako ekosistema horretan murgilute dauen jente diferente eta ugari jaz. Hau ez da bertso programa normal bat, hemen bertsuek entzungo die, bai gonbidatu kantotekuk iguel ero bezulan aurretik grabotekoek, baina batez be historiak entzuten gatoz. Historiak, bakotxak bere personatik kontautekoek, eta bakotxak bere ikuspuntutik. Zabaldu juez zuen belarriek, eta prest egon zaitie guk kontautekuek, ero guri kontautekuek entzuteko. Hilero arituko gara, ez dakigu zenbat denporan, ez hileko puruetan, ez minutu kopuruetan, hori beti be gonbidatuek erabakiko daudelako bere bizitziek zen supotsatzen duen. Eta eskerrik asko Laixiar irrati libreri guri leio zabaltziaren, eta beste barik joan gaitezan gaurko eta programa honetako lehen gonbidatuegana. Eta nik ez dute isenik gaitetuko, así que arratsaldeon, nor zara zu? Arratsaldeon. Nor nazen, leio horretatik sartu gure dauen txori bat. Izorretan jaizue, bakisako kofradizan, Pepe Gaztena baserrezen, izena euken Guardia Bekoa. 1956 azaruen 8 etorri nintzen mundu honetara. Uste do negarrez etorri nintzela. Eta zer gure dozu jakitie, nire izena zein dan? Justo Alberdi, Artetxe, Gallastegi, Meabe, Agirre, Sagasta eta Barreta bar. Ondo torri zen, justo? Eskerrik asko. Eta, karo, ona lehen esan dugu, bertsolaritzako ekosistema parte hartzen duen jentik garriko dugule, zer lotura dago zuzuk bertsolaritzia? Ero bertsuaz? Bertsuaz lotzen hau neure afizinuek, aspaldi danik. Gazte-gaztetatik bertsue arte bat konsidereu izena ben eta ondino be arte bat dala uste dut. Eta horrek erakarri ninduen bertso mundure. Ni enaz izetez bertsolari jaizue. Eine, esango neuken nazela. Eine, baina hori gero izango zinen. Lehenengo bertzu ezagutuko zainun, ero bertso mundue ezagutuko zainun. Noz, zelan, ze orduko denporetan, zuk esan duzu jaio zinen urtie, orduko denporetan, ez zegoen oin moduen, internet, irrati egongo zan, baina etxe guztietan ez, telebista bez, zelan lortzen da, ero zelan heltzen da mutil gazte bat, inonik, okazti itxingo zinen orduen, bertzola lotzera, ero bertzolaritza guzteti, ero? Oin baino apur bat gazti haue, hori egize da. Nik bertzue eneban ezagutzen. Ezagutzen ebazan bertzolari batzuk. Bertzotan egitean ebenak. Valentinen beita, Jon Azpilaga, Jon Mugartegi, Mainu Korta, Lopategi, esan dut? Ez dakit esan dudan. Gero, izurtan, ezetzen ebazan, Txo Alberdi, Bikandi, Gozuriko Rubio, ez dakit, izena enaz gogoratzen. Da, beragaz ibiltzen zan beste bat, Lukukue, Luku baserrikue, Gozuri ganekue. Beste bertsolari bat ezagutu izen gendun, maineri izen taberni eukena, Martitegi.
albainila bera izetez. Da, hori zelan gure etxien be, obrak egiten egon zan, ezetu neban. Da, hortik kanpora, kiputxe, guztapide, eta, lasarte. Horrek ezagutzen zein zen, eta horrek erakarritea horrek entzunde lotu zine bertzotara? Ni... Inot, gazte? Gazte, eta horrek ikusten ebazan, euskera zeite bela modu doinu, kanteute ganera. Kanteute, eta kantuen barruen sartze eben, eurek esan gure ebena. Da, horrek euskeri zelan guzteu izin jaten beti, hizkuntza moduen, usteot, euskeri edala altxorrik haundizena dekune, harri guztizek kendu paretik, ze euskerie horrepaino sarreu da. Gaur egun monumentueri begire egoten gara. Baina monumentuek balezio da biena. Etxiepe arriskueti eta hor dauz. Baina euskeria ez tegu ipinite inun, baina susterratekoz. Da susterratekoz geugan. Orduen? Zelan euskaldun jaso nintzen, euskeri guzteu izin jate. Da hizkuntzatik bertzue gehiago ondino. Oda, euskerikiko maitasunek erosintuen bertzue ezagutzera, lehenengo? Hori da. Hori zenbat urtegaz gitxiko gara, dinot, entzuliek apur bat kokatzeko? Bueno, bertzuek entzuten hasiko nintzeni, zenbat urtegaz. 60 neukezan 14 urte. 14 urtegaz egin zan Urkiolan, Bizkaiko txapelketa barruen saio bat, da uste Txo Alberdik irebazi ebala. Da, ni orduen nenguen pasionista, ze fraile egondan hau, eta han Luis Mari Larrartek fraile kipuz bat zan, salie, euskera salie, eta bertzue fotokopizeo eiuzku zan multikopiztaz, da bakotxari ebot da kanteu iten gendu zen. Urkiolan kanteu ikuek, 60. Akaso hori izeko zen, 60 batien, gero txu hau, ze multikopiztape orduen, ez zien oingo moduen, fotokopizarik ez eguen, da multikopiztak egiten ziren, multikopiztaz egiten ziren kopizak, ez dakit, makaile guntua, zero ez dakit zelan egiten ziren. Eta hori, zantugu, 61 urtien, entzun zein zela, justo zure herritar zan, Txo Alberdi. Txo Alberdiren bertzuek, eta beste batzunak. Hor matxea eta Bizkaien eguzan onentsuenak. Artien egon gozan, orduko finala usteot, Jon Lopategi gire baziebala gazte-gazterik. Uste dut, ezin neik esan. Hainbeste enek izan ze konbentuen enguen. Orduen, konbentuen lehenengo loturi bertzuegaz. Bertzuegaz, bai. Da hor, hasi zinen kantetan, ero horrek bertzue kantau, eta gero... Bai, inonak, Inonak. Nik ondinoenek izan bertzuek neurri bat eukela, rimo bizala, hori dan hori enek izan. Entzun eiken eban, eta politia itzen jaten, ze berba batzuk, bardinak abetan ziren. Ontxe bat, gero txu beste bat, eta ganera, azten ziren gauza bat esaten da, amaitze eben gauza esaldi polipategaz. Normalien, Eta hortik, zer joan zinen, zu topetan, etorri jatzun, Frailitzatik urten ebanien, izorretara etorri ginen ja biziten, haitek izorretan eban segundo letxeruek, Biztalegre, deitutzen parajieri, ez da Biztalegre. Iturburu da, ez da? Gaurko Iturburun, etxia eban aitek, eta horra etorri ginen bizitan, ni frailitzatik urten da segidan. Da, ja, izorreta gune neusiko gentiegaz alkartzen hasi ginen gaztiek, eta 60, zer esango dut zupanik, 64 antza edo, jai batzordien errelebue egon zan. Zarrak itxi egeben, Esteban Zumarraga eta honek lengo batzordiek, eta gaztiek hartu genuen
Samiel Jaiek antolatzeko arduria. Nik usteot orduen neukezela 17 urte. Jaiek antolatu, 74 hor, 75 sortzen da Gerediaga. 75 espazan izen 6 hasikeran edoia, izorretan talde bat gengo zen, bazkidetu ginena, gaztiek. 77 ja izorretan egin zan, lehenengo espata jantzari egune, Gerediagak antolatute, 78 izorretan sortu zen Goiuria ikastola, 78 ni soldau, 79 bebai, 78 gogoratzen soldeu nenguela permisu eskatute San Migueletan jantzan egin binegola, da, alan izen zen. Oda, kulturie eukinozu Hori da. Dana, jantzan, bertzotan, euskerie, eta komentozu, sartu zinela jai batzordien, Bai. eta zuek antolatzen zinuzela, orduko bertzo saioek. Da, jaietako bertso saioek bakarrik ez. San Migueletakue bai. Bai. Gero, ordureko izorretan sortuteguen nukleo txikitsu bat, euskera emoteko, alfabetatzeko, irakaslie preparetako taldetxo bat. 76 hor, egin zan Durangaldien, egin ziren klase batzuk, jesuitetan Durangon, irakaslegue preparetako, aekarako. Ricardo Arregi, kompainia etorri ziren Xavier Quintana, eta holako jente bat etorri jakun, formazio apurtxu bat hartu gendun, eta 11 hasi ginen japentzetan, izorretan be, alfabetatzie sortu egin bigendule. Jakine horre loturi euken ikastolako gurasuekin. Umiek ikastolara, gurasuek euskeraz alfabetatu bigendun, ze ikastolako eoharrak eta euskeraz etorten ziren etxera, euskeraz da erderaz, baina euskeraz irakurteko bigendun gure jakitxuriza txue euskaldun du, apur bat. Hor nabil, 71 hasten dugu alfabetatzia izurretan, eta sortu gendun, eta lehenengo urtean emon gendu zen klasiek, abadetxian, julenen lokalien, bat, Arriandin monjetan, pasionisten monjetan, eta Orominon Samarkoko elizan, sakristerian. Orduen emon zinuzan klasiek. Hasi ginen ja, 71. Vale, nik atzun zen gureko neuke apurat. Zan dozu, Bai. ja, bertzo saioek antolatzen, zainuzela zuek San Migueletan, Bai. zenbagaren urtien hasike, ero lehendik antolatzen ziren saioek eta gero zuek hartu zainuen errelebue, ze ondino, gogoratu gero, ondino, San Migueletan, bertzo saio arrakastatzu bat antolatzen dela, ordutik egarri ja. Nik uste dut, harineutik egiten zilaz, bertzo saioek. Bardin, zezenketa behiten ziren, Izortako, haiti San Miguel plazan, Toro plazia egiten zen San Migueletan. Baina, bertzola ez jepe egoten ziren. Da gero guk uste dut, engendun izan zen jarraitu, bide horretatik. Eta orduen nortzuk etortzen ziren itxe horretara kantuen, dinot, ze zuek antolatzen zenuen, baina bat emateri dituko zuen, esan aurten oneri, telefonu hartu, deitu, esan... Ez orduen fijo samarrak izeten ziren. Bertzolaritek. Bai, urtero bardintzuek. Gu hasi ginen sasoian, Valentinen beita, Jon Lopategi, Jon Aspilaga, gero txuau akaso etorten hasi zan Jon Mugartegi, Mainukorta Mugartegikaz, Juan Mari Araitio eta honek geru hau. Urtie enaz gogoratzen. Bale, apur bat historia, apur bat itiaren. Zuk orduen ondino, ezainun bertzutan egin. Zuri guztabile atzun bertzua. Ni bertzue kanteu egin ebazan. Buruzik eziteko batzuk. Inonak. Inonak. Baina neu gehiterik ez da urrik emon bez. Baina, bertzu zaio antolatzen eta nos hasi zinien bertzu zaioetara entzule moduen joeten, ordureko joen daia, ero badakin nik Euskal Herri guztizien ibili zaila,
bertso saio gertzuten. Hortxe, 70. hamarkadan ja, azten gara gu, Andri eta Bizok, Kristina be. 70. hamarkadan. Eskondu aurretik ja, bertso saio batzuetara jueten azten gara. Bai Gipuzkoara eta bai Nafarroara be. Bizkaien eguesenak, baite, urrien egusena bintze bai. Eta hori, zuen zaletasune, baina, ondino, lehen esan du moduen, bertzutan, hasi barik. Bai. Ondino falta jaguzen bertzotan azteko, zer zango dutzu banik, 70. 78 zen, hasiko ginen gu, plantietan, bertso eskola sortzia. Hau da, bertso eskola sortu zen, 78 zen, baina, bueno, horra helduko gara gero. Bai. Gonbidatu bakotxak, 3 bertsoaldi ikarriko dautz, holan eskatute guk, eta tarteka sartuko dugu bertsoaldi bat, bertso bat, toketan dena. Justo hori eskatuko entzu zen, eta berak Moskuz, eta lehenengo esango nik zer datorren, eta gero justok entzunde gero, esangozku segaitik hautatu dauen bertso saio, bertsoaldi hori. Justok lehenengoku eskatu dauena, Maialen Lujanbiok, beken kantauen beratziko txikien sua berbiaz, orduen finala zen, ametxegaz, buruz burukuen, eta entzuningo dugu lehenengo, eta gero komentako dugu zergaitik, zer dekon bertso horrek justun dago. Hauxe hitza Maialen, bederatziko txikian bertsoa osatzeko. Sua da, bederatziko txikian bertsoa osatzeko hitza. Ura asmakizuna, omoa bilisena, bazun intentzioa bazuen sena. Biarrik elkar jota, txispa bat aurrena. Asmakizun haundina, mendetan barrena. Sua da problema, zenbait basorena, edo jakidena berotzen duena, eta bi begiradek sortzen dutena, eta bi begiradek sortzen dutena. Eta? Hori izena Maialenek orduen kantatuko sua berbiri beratziko txikitzen, eta bi begiradek sortzen dutena sua. Segetik hautatu duzu, justo, zek deitzen duzu bertso horretan, Lehenengo, esango nuke, neska batek kanteuiko bertzu edala. Neska txapeldun batek. Txapeldun urtea ben, Maialen Lujanbiok. Bigarrenez, bertzotan hasi nintzen ni, neska bati andra bati esker hasi nintzela. Kristinak eskatu duztan, bertso eskolan gen bizela, denbora bateruen genduen urte bi, 3. urtia izango zan, 78 82 plantietan hasi ginen, bertsogintza plazara atara bigendule. Geuketen gainun bierra, segaitik ez dut zeu erakusten herrizeri. Hemen gabiz, da kapaz izen gara, lehenengo takada baten lehenengo urtien, puntuke hasteko. Bigarren urtien, koplakein da ize bertzue. Daia, segidan bertzue eiteko gauze sentietan ginen. Da, joño, hau herrizeri
erakutzi gen bihotzau plazara urten da zelan ingo dugu, plaza txikizetan eta bar. Kristina animeute guen urten enbigandule. Desausten, lagunduko dauztezu? Bai, lagunduko dautzut. Eta holan izen zan. Orduen, kontuen eukin bida, Kristina kanteue bala, ondarrabin behin, 1980 usteot izen zala, hemen ez teket datue, fijo ezin jotezan, baina 80 edo izen ez tezan. Maialenek 15 urte eukezan da beragaz kanteua ben. Da lagune eukie bezan, Andoni Egaña, da Angel Mari Peñagarikano. Joño. Horregatik aukera dut got, Maialen, 15 urtegaz ezagutu neban kantetan, ondarribin, Kristinagaz, Kristinak animo ninduen ni bertzotan hasteko, berari laguntze, berari ingerramotiarren hasi nintzen, nahiz da eskazeu kanteten eban nik orduen, Kristina, baino, hori egize da. Eta gero, beste alde batetik, Maialen Lujanbiok, bertzo horretan, eiten daben deskribapena zuena, historiza, erueten hau, Kromañonen denporatik gaur egunera ekarten hau, da ganera amaitzen dago, gauza polipateaz, bi begiradek alkarri emoten dioten, hori da zua, maitasunezko deklarazio baten modukue, oso polita. Ez dakinik hobetu leiken bertzo hori. Itxin induen, ganera segidan, esan aben, Maialen txapeldun izango da. Gaur, hori entzun da. Da, efectivamente, alantxe izan zan. Orduen, sentidu zainu, 13 urtegaz, lehenengo bertzuek entzun zainu zan, emozio bardine. Zelan hain leku txikilen gure da bin hori izaten dabe eta hain politez. Hoize da. Eta gero, zelan bertzo hau kanteua ebanien, banekizien neurrizen gora beriebe, bertzotan geube bagegin bizen, ibilite gengo zen, ala nolan, bagegin bizen, beratzi puntukuen kantetie, holan, liluratu de benetan. Ez dut uste bakarra izen zinenik orduen liluratu babena, ni behan egon itzen, da ni bilibitut, eta ondin jo entzuten duen bakotxien be, itzela iruditziate. Eta guesan, zu kontatu zuen japura, baina guesan atzerun zapura barriro, bertsoskoli sortu zen duen, Durengaldien, ilorretarrak, garaitxarrak, badaki jor batzuk bilizila, ze urtetan, seguramente izingo zan Durengaldeko lehengo bertsoskolie. Etzan lehengue. Lehengue holan iraupen pizkat eukidabena, bai. Gero iraundabena, bai. Baina harin jau egon zan intento bat, eta, intento bat ez bi usteot egon zirela. Bat, Durengoko jesuitetan, orduen jesuita bat eguen aite goikoetxea, kiputxe zan bera, da hori Euskal Zali eta zera zan, da hor ibiliziela uste dut, Juan Mari Areitio, Elgetzu, Kapela Anaizak, Kapela gugaz gero martxan ibilizana, eta bere Anaizak sarreue, gure kapelak esataben, bera baino hobi esala Anaizia, uberan bizi da, Elgetatik bera bergarak bidian, eta horrek eieben intento bat. Baina, saben urten, ez dakit, segaitik, denporatxu baten ibilizien, da gero itxi eben. Jente gehiago etxakilako alkartu edo hainbaten, holako gauzan bategatik. Eta zuek sortu zen duen? Gero, kapela jarraitu eban temiegaz, eta eban beste intento bat Kurutziaga ikastolan. Irakasleekin. Andereño, gehien aneskak, Mari Teresua Sartaza, Mari Carmen da, ez dakit, Maria Zunda, beste batzukin, eta horbe ezin izautzen segidarik emon. Eta segiduen, kontateua ben, pentseu eban berak, irakasleekin, barriro, hirugarren beste intento batein,
Eta apur bat esparrue zabaldu eban. Ordureko ja martxan eguesan, eguen ja martxan ondo, aekako jentie, alfabeteute eta inguruetan be, da eban Durengotik apurtxu bat zabaldu. Izor dergabe dei bat eiaban, garaire be bai, berrizera be bai, eta orduen izen zan guk parte hartu gainune. Orduen, Bizkaian bezan egongo bertso eskola askorik. Bizkaian... Amuriza orduen hasi egongo zaila... Bizkaian egon zan gu baino lehentsu hau Santutxu martxan eguen. Eta usteot Mungiza Carlos Ibarzabal eta honek martxan eguezela, baina hortxe. Bueno, hasikeran zuepe, animeute. Ze urte, 78 emeretzi, hor joten duen ikasik. Kurutziaga ikastolan. Kurutziaga ikastolan. Da zenbat lez hasi zinien, zenbat... Gu lehenko taldien hasiko ginen 10 bat. 10 bat. Animatzaile etorten jakun, konserje eguen da, Txo Alberdi. Bertan eguen konserje, eta etorten zan. Hasikeran, Joamari Areitio be, noizbenka etorten zan. Ordureko Joamaria plazetan eta bai bilen. Bai. Txapelketan be, bai bilen, da... Egunen baten bekarriko Joamari hona. Joamarik kante hoite ban ja. Joamarik eban ariketa gure. Rimak eta topetan da berbak eta gaize zelan trateuteo, hori baik izan. Bere helburu esan kanteti eta klau. Guk zelan eskenkizen kantetan ondino. Baina, alandabe, atxin zinien, bertzo eskolan, irakasle, norre bitzen nuen, animatzaile Txo eta Joamari eta gongo zin, baina irakasle, ero baten bate agintzen, ez da gizaren zan, Eragile, hori, bueno. Eragile, irakasle, eurretik ibili zana akuluaz, Angel Mari Usaola, kapela, garaitarra. Bueno, garaitar berriztarra. Ze bere etxian, ate bat euken berrizko partetik, eskatzekue, da kortako atia garaitik. Kontrabandu etxia izena izan. Estraperlu egon zan denporan. Oin be, estraperlu gure egin deke, ze konfinaute gautzen ez, zarek ez leuke problema egungo berri zendagaren ibilteko? Zaragize sartze bezen ate batetik eta bestetik atara. Herritik herrire pasetako. Da, bera egotzan, erakile lez, zuekin? Bera eragile lez. Eta hori engainun ikastaro bat udazkenian, udagoizenian engainun, gabonetan 3 hilabete. Urrizen hasite edo, urrizea azarue abendue, gabonetarako amaitu gendun, da gabonetan geratu ginen goziaz. Da, zer esan gainun, bueno, erregen hostien zer, alkartzen bagara barriro, beste 3 hilabete egiteko, da engainun, urtarrile, otzaile, martxue, aste santura arte. Aste santua lego zan, da nik ez dakit, goze gehiago, alagitxio, baina guztio gehiago ukin gainule, eta esan gainun, bueno, eskola umiak, ikastolako umiak, jarraitzen dabe ekainera arte. Aste santu ostien, zea jigestu eskola urtia maitu arte egiten, da lan engainun. Orduen ja, lehengo talde txue baino, jente gehitxue etorten hasi zan, bigarren hirugarrenian, talde bi einbierri zen gainu zen. Hasi barrizek, da bestiek. Da kapelak orduen plantio euskun guri, Kristinari jeniri, joño, nik talde bat hartukot, da zuek bestiaz. Da nik egiten duan zeretara, gero, zuenak amaitzen dozuenien zue laburtzu eginbiko dozuezen, barrizekin ez da pelmadarik emon bier. Amaitzen dozuenien, etorri beste taldera. Kantetako ja. Kantetako ero, bueno, apurua fintzeko. Da, holan, hartu gendu zen. Da, ja bigarren urtian, planteo zan, ikastaro zue, planteo zan. Da, hor, barriro be, jente gehitzu hau animo zan. Zenba jente hongo ginen. Nik uste dut, 30 pasatxora alego ginela.
Da orduen ja behintzat 3 talde inbigendu zen. Kapela gartzea ben, onenena, da, Justok eta Kristinak, ero Kristinak eta Justok, beste bana. Hori izin zen dinamikia. Gero, ez da bigarren kursuen, bigarren ikastaruen, bigarren urtian, akabera orduko, ala ja 3. plantio zanien izin zen, pentseu genduen Jon Lopategi, hasite guen ja eskoletan da, ikastoletan emoten, bertso zera, ondino, ez hain formal, baina hasite guen, eta Jonegaz zeatik ez dugu berbaiten, ze Jonek, ja teorizia burua sakoneu emango deusku, eta... Baina, alan dabe, harritu nobena, 30 persona, 80. urtien, Durengon, bertso eskola baten. Bai, bueno, Durengon, Izorta, Garai, Berriz, Abadino, hor agertu jaku zen batzuk, kanpoku egu eziena, Eibartik neska bat etorten zan, Mari Carmen bat, Dimatik, Xavier, gero alkate izen zana, ero laster, alkate hieben, Diman, González de Duran, Ricardo, Gazteiztik etorten hasi zan, 82 Zorrontzatik Antoni Larrea, etorten hasi zan, eie basangugaz urtebi, esango zabaldu inzala apur bat. Ez ala Durengaldeko bertso eskoli, danak eukila kabidi bertso zalde... Bai. Dinot, orduen, horrek ez zeuela bertso eskola askorik Euskal Herrien zabaldute, da horregatik jentiek leku etopau guran, ez? Bai, da, bertso sali bertso atzetik. Kasu baterako, Abadinotik Matizenekuek, Matizena jentie, Emilio eta Atxur da kompainia, horrek, beste bat Joseba, Joseba bat, da horrek etorten hasi ziren, da bueno, beste batzuk be bai, izena, ez da errezago horatzia, eta gero, Durengon, Ibon Ertzila, Santi Belar, Santi Begi, Izorretarra, da honek gero txugu hasi ziren, da Santi kasu baterako apur bat Lopategi gaz ja ibiltzen hasite eta gugana saioetarako eta apur bat lotu zan. Eta orduen zuek, ja, zan duzu, 2. urtie, 3. urtie, nor zein zainuen plazara saltua. Ego da, lehenengo plazan bat, egongo zan kanteu zainuena. Plazara neuk. Dinot, bertso eskolan, ero beste gauz askotan moduen, lehenengo urtik izan di ikesteko, eta gero behin saltu monbida. Batzuk emoten dabe, beste batzuk ez, zuek emon zainuen, argi dau. Nor zitzen zan, dinot, akordet duen dugu zure lehenengo plazia? Ni bai. Eta... 82ko aprilien, Samarkuetan. Orominon. Nire lehenengo plazia. Bai, zuria. Niria kanteuen duen. Orduen kanteune banik, Kristina, Joseba Zabala Garaitarra, da Kapela, Angel Mari Usaolagaz. Lauro kanteu gainun, da gai jartzaile eukin gainun, gairik emon barik aurretik, eskainun ezagutzen gairik, Josus, Orominoko jefie izen zena hil zan hau. Jode, da oin izena akordeu ezin. Zubizarreta. Gabuen, sotz. Antza Marko bizizena. Bai. Jesuitetan eguen konserje. Bai. Minen puntan deuket izena. Bueno, tranquilo, justo. Gero akorretan zarenien, esango zu, tranquil. Bai. Zenipen minen puntan dugu, eta ontsi etzaten horriko. Baina, San Markon bizizan bertan, bazer diren. Eta zuekin zainuen orduen. Da, ze bertzo kanteu zainuen, justo. Ze bertzo kanteu nahi ban? Akordau ezara lehenengo guaz. Bai, porraz. Ez. Zelan akordauko naz ba. Badakizu, zepaztan bertzotan asko, pentsan da jentik, akordau biten gara bertzo egin da, ez da holan. Eta horra zizenuen zuen periplue esangu. Nirie bai. Bueno, zurie. Ordureko Kapela kantaute eguen. Bai.
Da Kristina be usteot saio bat egin jeguela. Zuk San Markotan kantu Ni zainun. San Markoetan. Eta hortik, zer, animau, esan zenon, venga, hau guztute jate. Orduan Ez da erreza, plazan, lehenengo saio plazako ez da inoz errazitzeten. Ez, ordureko usteot ja Amurizak atarata eukela liburu bat, zu ere bertsolari. Da beste liburutxu bat rimana. Da zu ere bertsolari hori barru-barruen dauket. Sentidu nitzenien kapasa, bertso bat hasi da amaitzeko, orduen sentidu nitzen, nire munduko erregien moduen edo, Eta plaza hasi zinen, zeuek antolatzen zein zen saioek, orduen oitura, oin beba da oituri. Saio batzuk geuk antolatzen gendu zen, beste batzuk, inok antolatzea bezan. Eta zer, Bizkaian hasi zinen, Durangaldien? Durangaldien gehien bat. Zer txikizetan, jai txikizetan. Orduen kantoko gainun, guk Samarkuetan, Goizurizen Santikurutz, Orozketan, Arriandein, Santa Mainan, kantau izen dugu, San Migueletan be eskoli ekarri gainun, urte baten, hortxe, laro eta ez dakiz zenbagarren urtie, baina hasik eran. Eta... Ibon Ertzila, Santi Begi, honekaz. Txasio be bai, izorretakue, Txasio Masaga, Ilzana, Montblanken Ilzana. Arepe bertzutan eta ben. Bai. Hainbeste izen esaten zabiz, enek izenak bertzutan eta bila, horrek danak apunto emigo diela, historia dako. Bueno, horre batute dauz liburu baten, Amurizak eta Andriek, Arantxa Plazak, idatziko liburu eder baten dauz. Zein da liburu, zeizu? Gentiek irakurteko, bai neupe. Geu kontute. Bizkaiko bertzogintza 20. mendea. Xabir Amuriza ipintzen dago, azalien. Baina biherra hemen hor, Xabir Amurizak, Arantxa Plazak, Andriek, baite kolaboreoen eurekaz, eskola bat kotxeti batek edo bik. Eta gero dokumentazioa batzen da, Unai Iturriaga eta Igor Elortzape bai. Eta horra gertzen da, zuen periplue, ero zeran zango nuke, bertso eskolien... Orduen guri eskatuzkuen, niri konkretamente, Durengo edo Durengaldeko bertso eskolien akontetako, eta baite liburu berien agertzen da Kristinak einiko zerak. Kristinari einiko alkarrizketie be. Horra agertzen da. Badakizu entzuliok, gure dauenak historia aprobatik ezi. Hor liburu horretan degola. Eta justo, Plazie, gero beste salto bat ingu, baina Plazie, laster bigarren bertsoaldi entzungu, denpori aurrera guez. Plazan Durangaldien izan duzu. Kanpora urtetan izin duzue, izin zen duen, dinot orduen, gero badakit baietz, baina hori gabiz komentan, 83, Bai, bueno, hor... Dinot, Gipuzkoara, Arabara, Nafarroara... Neuke kanpora asko ez dut urten. Arabara, bai, Araban kanteu izen dut. Laudizon, Amurrion, kanteu izen dut. Gazteizen zelan dau, aurreko eskumatara dauen hausue. Zaramagan. Gazteiz baino, ez lehenau. Gamarra, nero? Onutzo. Gamarra onduen dauen hauso horretan. Horbe bai. Gipuzkoan kanteu, Eibarren kanteu izen dut. Hau da, mobidu zara. Apur bat. Gero Bizkaizen Ondarru, Lekeitzizo, Ispaster, ontsu hau, Batzuk ontsu hau. Vale. Eta alako baten, oinigo elbigarren bertsoaldi entzungo dugu. Honek zurekin jako gezti, baina urtietan, urtietan hasitxe egongo zin, nepe bertzutan. Justo aukeratu duen bigarren bertsoaldi Peña eta Egaina eta Peña, hamareko txikien, eta ordutik ezagutzen da batetikan korrozka, gero nego horriak kantietara ben horrekin bertzukin entzun da iguzen bertzuek, eta gero komentako dugu segaitik aukeratu erautatu duzen justok bertzo honek. Hemen dugu laugarren bikotea. Egaina eta Peñagarikano. Peñagarikanok
gaur egundoko parranda bota du. Edo, zu peinagarikano bota duzu. Eta etxera etortzean, emaztearen ohean sartu ordez, egaina amonaren ohean sartu zara. Batetik korrozka, bestetik errena, oia okupatu du, hori da txarrena. Ez da pinta kabala, honek da karrena, kantzontzilori gabe, oean barrena, pixkat gutxi joeran ezazu urrena. Pixkat gutxi joedan ezazu urrena. Gaur parrandan jotake, hor dabil gizona, lehenen pasilloa jo, ta gero komona. Uste nuen auzala nik nere moñoña, lastan zen hasi naizta ez da horren ona. Moskorran atorreta barkatu amona. Moskorran atorreta barkatu amona. Ez diot txartzat hartu musuka astea, naiz oraindik ez egon olako gaztea. Ez da gauza ederra buru eskastea, ari tokatu behar olako trastea. Martiri bihurtu du bere emaztea. Martiri bihurtu du bere emaztea. Nun ibili naizen ni, esan dut lehenago, amonaren ondoan ederki ez nago. Izan ere edan dut horren beste ardo, gutxienez bazitun 27 grado. Bota egin behar dut eta oinala nun dago. Bota egin behar dut eta oinala nun dago. Oean sartu zaigu kolpera onduan, lapur gaiztota traketz oietzen moduan. Pixa egin ezazu toki seguruan, kordea banatzeko hemen inguruan. Poltza beroarekin joko dut buruan. Poltza beroarekin joko dut buruan. Poltza beroarekin hortxe jo naudan ba, ni ez naiz lotzatuko egia esan da. Amonan errezoa olaxe izan da, rekien ez domine
Birgo beneran da, gehiu ez naiz etorriko, amona edan da. Gehiu ez naiz etorriko, amona edan da. Horren zundoguz, Andoni Gaina eta Angel Mari Peñagarikanok, 1986ko txapelketa nagusiko finalien, Donostiko Belodromuen kanteuteko 6 bertso eder 10eko txikiten. Segatik, hautatu duzu bertso aldio, justo? Jode, segatik. Lehenengo nik bertzue entzutie guztetan jat. Bertzue entzuten dozunien ja belarriki sartzen jatzu, eta gozue da edo ez da gozue, hizkuntza polite, berba egokizek ondo lotute, eta hortik aparte, beste gauza bategaz konturatzen azni, bertzo ona danien, da deskribapen ona egiten danien, bertzue esaten dabena ikusi egiten dut. Kuadro bat aurrien dekuan moduen, figurak ikusten nau. Gazte, agertzen die bi, amama eta besti lobie, eta juerga baten ondorengo deskribapenak. Bai batena eta bestiena. Orduen ikusten nau, benetan sinesgarri garrize da. Esaten da biena ikusten nau. Eta horrek, eustien itzelesko gozotasunez sentidune ban, ze ondo esaten dabe batak eta bestiek. Bize baina, Peñanak igual hartu dau fama gehitzu hau, Peñan bertzuek. Normala, gaztie da, eta dan hori eituzku, dano gara burua juerga zale be, bestiek sermoi antzagez jaudeko, baina gaztienak fami hartu eban, da gero musikatu eben, da plazari plaza askotan entzun dugu, kanteute romerizetan. Hori, euren bertzuen plastizidadie ikusi egin duen, kuadruen, pintote moduen. Bai, ikusteko bertzuetia. Eta loturi egin hori, laro eta ziko txapelketan zan, orduen finalak Donostiko Belodromoen egin ziren. Zuek ordureko, zu ordureko, barkatu zuek erabiltie, zu ordureko txapelketan debute enge? Txapelketa horretan debute enge, 85. Aurreko, lehenengo kanporaketak egin ziren 85. Hau finala zan, 86 amaitu zan txapelketia. Horre, negue bitarte. Eta gu kanteuen duen kanporaketan Amurrion, Amurrio ez. Laudizoko auzo baten, aretan kanteu genduen, izurretako iruk. Juan Mari Areitio, Cristina Mardaraz, da Justo Alberdik. Kanteu genuen, da bestiek, beste bertzulari jezien arabarrak. Ricardo González Durana, Serapio, eta, besten bat. Ez dute karri apuntaute. Bueno, tranquil. Hori izin zan, zure txapelketetako debute, ero aurretik Bizkaiko, orduen, araba Bizkaiko txapelketin zan, esan Bizkaiko txapelketin, ez? Ez, hau izin zan txapelketan neuzizia. Txapelketan neuzizia, baina aurretik beste txapelketa baten kantaute egon zinen? Bai. Aurretik Bizkai mailan egin zan mungizan, egin zan, nosepenien egin zan, da gure denboran rekupere bileben, urte batzutan egin barik eguelako, etaket sarize deitzen zana, eta Bizkaiko bertso eskoletako jentia. Da eskatuzkuen, eskola bakotxeti 2-3 jueteko. Alba gendun juen mungizara. Da hori izin zan lehenengo txapelketa ero sariketa edo... Eta, lehen komentu dugunez, 85 Euskal Herriko txapelketie, ze kontu den hartu bida, orduen izin zala, bertzozal elkartik antolatuteko lehenengo kue. Bai. Ze ordur arte, Euskaltzaindiak txarto espanabil antolatzea ben, eta orduen sortu zan Euskal Herriko bertzozale elkartie.
Hori da. Horretan bibiliko zinen zuek. Lehenengo, hau, txapelketan neusize. Antolatzeko sortu zan, izena emontzakon, Euskal Herriko bertsolari elkartia. Gero, estatutuek eta inbizien ordureko ja, apurua fin joen zan da, esan zan, bertsolari bakarrik izen bidabe elkarte honetako parte, ala bertsosali epe bai. Da orduen, bertsosale elkarte izena emontzakon. Jakin je, bertsolari bertsosale diela. Eta bertzozale barik, bertzolari ez dela. Hori da. Bertzolari baina ez zai hori. Orduen zabaldu zan izen hori izena eta partaidetza Euskal Herri osora, eta sale zien guztizen aukeran ipin izan. Eta orduen, barkatu, baina, karo, jauzi hori, lehen bertzolariek ezeukien elkarte bat, nun, ez? Eurek alkartu. Ez. Txapelketi euskaltzaindiak etiaben Euskal Herrikoe, beste batzuk, eta bertzoskolak sortzen ez ditu bezan, baina elkarte bat, entidade bat zeukien bertzolari. Ez eguen, Da zelan urten zan hori, biherri zen bat ikusten zan, ero gauza berak eruaben horretara, ero... Bueno, kontu egin zan, hor desadostasun batzuk egon zian, bertsolarien aldetik euskaltzen dizegaz. Epaitzeko moduek, gai kontuek, eta bueno, ni enitzen hor duen bertsolari holan puntako, da, oin bez, baina esan gure dut, bertsolari onak, txapelketan eurretik ibilikuek, desadostasun batzuk eukezan euskaltzen diko metodologia gaz esango neukenik. Ez dut larregi ezagutzen arlo hori, zeklau, enenguen barruen. Baina eurek, bertsolariek, batzuk pentseta eben, bueno, hemen antolatu bida zeo zer diferente. Da, zeo zer diferente. Antolatzeko, pentseu eben, bertsolariek bakarrik, antolatzie barik, partaidetzi eskatzeko herrire jo eben. Da, herriren nora joko dozu, hobeto, bertso eskolak egu esan ja, bertso eskolak martxan egu esan, laro gehi, iru eta emeretzi amazortzi, laro gehi, horri inguruen sortute gehienak, martxan egu esan, eta bertso eskoletara jo eben, eta batzarrak antolatzen hasi ziren. Eritxizek eskatu, zer egin geinke, zer ezin geinkein, gero lurraldetasune bekontuen eukizan orduen, eta esaten zen, bueno, zazpi provintzia, historiara joten badugu 6 izango lehik ez, Nafarroa bat handa hemen, baina provintzia guztietako, lurralde guztietako jentie batu, bertso eskoleten bitartez, eta hasi ziren sortzen taldetsuek, eritxizek emon, eritxize batu, eta komisio bat sortu zen, lurralde bakotxetik honen beste jente, batzarra gehien hasi ziren, gehienak Gipuzkoak euken inger gehien, orduen, eta horti sortu zen bertsolari elkartia. Eta zuek horre parte. Zetako, txapelketie antolatzeko. Bigarren parti etorri zen. Bertsolari txapelketia antolatuko dugu, euskaltzen dizek, ez eguen adostasunik, geuk antolatuko dugu, erabaki izan, eta hortik aurrera, egin bizan, bertsolariek topau, izenak emon, epaileek topau, gai kontue, antolaketarako nun zaiuek eta abar, txapelketa batek eskatzen dauen biher guztize, lantzen hasi izan. Eta izenak emoteko orduen, bertsolari profesional edo esan geinkenak, eurek, bakotxa bere izena, batzuk emoeben beste batzuk ez, txapelketarako, eta joeben osotzeko kopuru bat bizala, kopuru desentekue, eta joeben batzorde nausitek bertso eskoletara.
esaten, bueno, bertso eskola bakotxetik esilitike bat, 2, 3, nortzuk animetan dien. Eta hor joan zinen zu. Da ni hor sartu nintzen, lote horretan. Eta zure txapelketa ofizial baten, lehenengo Euskal Herriko txapelketa baten, debute. Euskal Herrikoen bai. Eta hostien, Bizkaikuen be parte hartute? Ez, Bizkaikuen ez dut parte hartu. Sekulo. Behin bez. Sekulo. Lehen hau, txapelketan eusize baino lehen hau, egon zan beste Euskal Herriko txapelketa bat, eskola artekue. Fernando Amezketarra, egin zan, urte betero urte bi lehen hau. 84 usteot. Inzala. Da, hor be, herrialde ero herri bakotxetik 3 bertsolari eskatzen ziren. Da, hor parte hartu gendun, Izor eta herritik, udalik eskeunken ondino, parte hartu gendun, Juan Mari Aritiok, Kristinak eta neuk. 3 gizien ginen... Hori Euskal Herriko taldeka ero herri zerrikoe. Eta honek ekarten dau ez oinazko, hartu baino leparte Bizkaiko taldekako txapelketan. Bai, baita. Zuk esan duzuzen 3 bertzolari jo eta neu, eta finalera heldu ginela. Da zuek finalin gantu zeinuela. Da finalien podiume ingainule. Podiume. Eta hori, zintzan hori dela 4 urte, 2016 generation gozan? 2017. 17. Akorduen dugu, gaine anima ginen, da ebile ginen. Hori zen da gure azken... Baina hor ikusten da ondino, basabixila sozetan. Bai, bertzotan bai. Eiken dugu, naizte plazari plaza eskabiz, baina saletasune badekut, aldogunien bertzotan eiken dugu. Eta hori komentaute, eukingo dozuz bertzo, hau da, bertzolari jeri toketan izin jaki leku askotan kantetie, herri jeri kantetie, gauz asko ez, lehen ikusi hotzu azor bertzo batzuk, holan toko hau izin jatzu zuri leku, ez? Momentu ero leku historikoetan kantetie. Hor ikusi hotzu bertzuek eta guztako lektxak ezentutie, da zu kontau noskuetien, eta segaitik kantorzen duzen dinot. Bueno, gero ipiniko dozuen nik eskatuiko 3. atala? Bale. Bai, gero ipiniko dugu. Bueno, hau izen zan, Izorreta, askatu zanien Durangotik, desan ezin lortu gendun, 1989 Gabon inguruen. Ofizial egin zan, Izorretan egin zan jaitxo bat, Izorretako Elizpien, Aitzi San Miguel Elizpien, 1990 urtarrilen 10 egin zan ekitaldi bat. Udaletxe provisional bat, urrengo hauteskundietan gero formaltzeko. Eta niko horrako preparo negozan bertzo batzuk. Ez die bapatien einikuek, bueno, einikue bapatien dia, baina ez bapatien kantetako. Da kanteune ban, doinu berezi baten, Orominon Maribelek, Orominoko Maribel, beko errotakuek einiko bertso baten arabera, doinu berezitsu bat, badeko antza beste batekaz, konturatuko zarien moduen. Pos gozoz beteta, jodaigun korneta, barriro dogulako udal izurreta. Ez da ametxeta, ez da barriketa, izurretar guztiok aldatu karneta. Gaurtik aurrerantza, sendo esperantza, naizta sortuko dira 3-4 arantza. Baina guk gorantza behar dugu altza, danok batuta ez da izango hain latza. Orominoko jentiek esatzen dago hau, Antonio Beitiko moduen doinue. Antonio Beitik hori einiko bertso batzuen arabera. Eta horrek handu zen 1980 urtien. Bai.
Beste bibe kanteune bazen. Bai, ontxe, itxaron. Lehen esan duzu moduen, hirugarrena entzungo dugu, gerozuk amaitzeko kantuen, zure programi dago. Eta lehen itxen bat egiten duzu, gaur sarrilen egiten duzu, Juan Mari Areitio. Eta Juan Mari Areition bertso bat entzungo dugu, Arriagan uste du kantaba bela. Bai. Eta hau primizian, ze ez dugu lortu hemerotekan ibili gara topetan, baina ez dugu lortu, egongo da nunun, eta orduen zer egin gendun, guk iturrire jo, eta Juan Mari esan, Juan Mari, akorretan zara bertu, eta Juan Mari, buru honagaz akorde egiten da, eta kantau egin jozku. Hau da, kantaba benoin dela 40 urte, gaurko bere abotza zentzungo dugu, bertzo hori, berak eskaini oskute bertzo hori. Hilera nolakoa san, nahi nuke adierazi, eskola sarrenate ondoan, zenbat negartan garrazi. Nik erderarik bat ez nekian, bakarrik notasi, ta gero ere karasol baino, besterik ez nun ikasi. Juan Marin bertzua, zegaitik eututu duzu? Bat erriku edalako. Bueno, naizte Juan Mari Gaztelun Abadinon jaio, baina niretzat izurretarra da. Abadinarrak esango dabe euren edala, baina nik geuri edala, dinot. Berak esan biko daun nungu edan, ala bizitaku edan. Eta Juan Mari estimeu izendot bertsolari moduen argi eta garbi kantetan dabelako. Argi esaten dauz, bidabesan berbak erabiltzen dauz, da garbi berbetan dabile moduen egiten du bertzotan. Lotzen dau euskerie elegante. Da hori, ez dakit, Juan Mari ez da unibertsitatera juen, ez da izen filologue, alfabeteu be, erdera zein zan, Karal Sol bakarrik ikesia ben ganera, zita no, erderaz, baina alan dabe, erderie, ondo ikesi ezarren be, euskeraz, dotore egiten dau. Da bertzotan, niretzat oso ondo. Beragaz, ekitaldia asko egin dugu alkarregaz, ez plazari plaza hainbeste, baina entrenamentuetan bai, ze bera Bizkaiko txapelketara da jueten izendanien, esparrin moduen eiken izeutzau, da, bueno, patiarra buru bat eranda, entrenamentu elegantiek eta politek, eta hainbat entrenamentu egin dugu alkarregaz. Eskerrik asko, Juan Mari. Eskerrik asko zuri, justo. Bueno, eta lehen esan dugu, kontetan etorri garela bizitza bat, juston bizitza zatitxu bat kontu dugu, hemen ezin ja dana sartu. Eskerrik asko entzulio izu hori, eskerrik asko justo, gero amaituko justok bere bertzuek kantetan, gauzatxo bat bai esango neuke, gaur helduiako primizizie, Durengaldeko bertso eskolak, hau da lehen justok eta sortu da bina, Udabarrireko 11 bertso saio antolatu da bez, Durangaldie Uztabarritzen deitu utzie, eta 11 saio antolatu da bez, bertso eskolako kidiekin eta gonbidatuekin. Eta programa hau hilien behin emongo danez, nik martzoko saioek emongo dutzu edaz, martzuen 13 hasiko da zirkuitu hau, Durangaldea Uztabarritzen, Elorrioko gaztetxien. Eta bertzotan ingo da bien bertzolariek izango die, Txaber Altube, Erika Lagoma, Iruri Altzerreka eta Aitor Esteban, eta gai jarratzaile Ikerra Praizik ingo dau. Eta hori martzuen 13 esan dugun lez, eta urrengo saioe martzuen itxingo dana, gero apirilien beste 3 eta baina horrek urrengo saioen esango duguz. Durengon itxingo da, martxuen 27, arrastiko zeitierri zan,
Sorginolan, eta kantetan egongo die, Julio Soto, Irune Basagoitik, Gorka Pagona Barraga, eta Eneko Abasolo Abarkaz. Eta gai jairtzaile Leire Bargaz izango da, baina esan moduen, 11 bertzozei antolatu duzturen galdeko bertzozkoliek martxotik ustailera, eta jungo gara horren barri emoten. Eta justo, benetan eskerrik asko. Zuei. Eskerrik asko, lehen esan moduen, zabaldu laixiar irrati librek zabaldu duen lehio honetara etortiarren, eta batez be zu nor zaren eta zure bizitzie kontetiarren, nahiz eta zatitxu kitxu bat zindan, beste egunen baten beste zatitxu bat ingu. Eta lehen esan duzu moduen 1980 eta margarren urtien kantatuko bertzuekin, agurtuko dugu. Zer gehiago esan gure gozu, badakizu mikrofonu beti dagoela zabalik bertzolari dindako. Bai. Hori kante urduko ala kante utekero? Zuk buruzu moduen? Kante urduko. Nik aile ipiniot, da zuk neurri eta toño zeu pentseu eta esan. Bale, gauza bat, baina hau bertzotan ez, Aipatu gureko neukez, 1, 2, 3, 4, 5 izan. Durangaldiaz, izortagaz, zer ikusi zeukidabien, bertzolari esango neukez, bertzotan danak egin izen dabe, gitxiero gehiago, eta euren aleginien ganera, eiabiena ondo eieben. Gure artien ez dauz, 5 bertzo eskoliaz, zeikusi zeukidabinak. Azteko, Angel Mari Usaola, kapela, eragile izen zan, istripu baten hil zan. Joseba Zabala, garaitarra, Santa Katalinian bizi zana, hil zan Lagos de Covadongan, erreskate txakurrekin juen da mutiko baten bila. Bere bizitza han galdu eban. Txasio Masaga, izurretarra, esan dugu, Montblanken hilzala, Ondarruko Arrizabalaga, kordadan, bile juen, eta gailurrian, sokiaz lotute alkarri, baina batak normala iziten da labanein ezkero, bata alde batera jueten bada bestiek, bestaldera salto eikia, baina kasualidadez bile galde berera hileben salto, bata labanein bestiek bere aldera han galdu zan. Santi Belar begi, bertzolari da irakasle, gero honek atara ebazan aurrera, eurepe urte eben, egiz esan, Unai Iturriaga eta Igorre Lortza eta abar, eta beste bat Durengarra, Ibon Ertzila, hau istripuz hila elgetan, kotxe istripuz. Oneri nire oroimena, eta ohore. Eskertzen deutzet, entzuten badabe ez dakit nundik, deusen lekutik entzungo dabe, eta nire eskerrona eiebena gaitik. Zuri eta geuri, justo. Eta oin ja, zeure bertzuekin jamaituko dugu, entzuliri esan, urrengo baten, barriro etorriko gara, beste konbidatu bategaz, bizitzie kontetan, ondo isen, luze laburrien. Eta hone bertzo bizopea, kopla die, baina bertzo moduen kantetan doguz, izorreta desanezion eusan ofizialki egunien kantebikuek izorretako Aitze San Miguel plazako Elizpian. Dana konpondu danik ez uste, baina ez dugu kaltera. Dana konpondu danik ez uste, baina ez dugu kaltera. Udalbarria lortu duguta beste pauso bat bete da. Udalbarria lortu duguta beste pauso bat bete da. Lan asko dugu egiteko ta zeure losorrotik jagi. Lan asko dugu egiteko ta zeure losorrotik jagi. Izurreta hau egin dugun legez, askatu daigun Euskadi. Izurreta hau egin dugun legez, askatu daigun Euskadi. Persiana zabaltzean, argitzen du eskatzean, aurrera begiratuta, zerruzten dugu atzean,
zer uzten dugu atzean, persiana zabaltzean. Kafea mingotza bada, gozoa da mermelada, gizon batek kilei ditu, Andrea eta alaba. Andrea eta alaba, gozoa da mermelada, goragu eta gutarrak, poliak eta zatarrak, maite ditugun Andreak, eta beraien senarrak. Kreditua, hipoteka, BBV eta BBK, ametxik ere ez dago, koltsoi azpian gordeta, koltsoi azpian gordeta, BBV eta BBK. Trenbidea, autobia, tunela eta zubia, gehiegi gustatzen zaigu, abiadura handia. Abiadura handia, tunela eta zubia, goragu eta gutarrak, lagunonak eta txarrak, Riojako matxondoak, ta Hernaniko sagarrak. Internet eta Ryanair, mundu txiki, mundu eder, dorreak erortzen dira, ta ez da aldatzen ezer. Internet eta Ryanair, ta ez da aldatzen ezer. Istanbul eta Tijuana, elkarretzin eramana, eta justizia honen da mugarik ez daukana. Elkarrezin eramana da mugarik ez daukana, goragu eta gukarrak, abilak eta baldarrak, teleiak euskaldunak da, mendebaldeko nafarrak. Intxaurrondotik arago, Abu Ghraib, Guantanamo, mundua ez da kartzela baten patioa baino. Mundua ez da Guantanamo baten patioa baino. Afganistan eta Irak, lau bomba egun diripat, eureak lertuko ditut, larrikutzen badizkidak, Afganistan eta Irak, goragu eta gutarrak, ausartak eta kondarrak, Iturberen bigoteak, eta Castroren bizarrak. Napalmazu atakea, erradiaktibitatea, usoak mutatzen dira, ta edatzen da pakea. Erradiaktibitatea, ta edatzen da pakea. Mundu bazati, all right, don't worry, be happy. Lazaita ondo zelan bizi, tontoenak ondo daki. Tontoenak ondo daki, all right, don't worry, be happy. Goragu eta gutarrak, delikatuak zabarrak, da sortu gintuzten ama.